Aurreneko errezeta izango dira ilar bolatxo batzuk asarekin eta saltza gazi gozoarekin. Itxura, erra. Bueno, hau izango zen falafelan antzeko zerbait, ez? Hori da. Baina bola nahi da, falafela gehiago da. Bueno, bolak edo, Bola, bai, falafelan, bai. Eta hemen dago da, hori, ilarrak ja beratuta, eta lehorrak izango zen onak, ez? Hau ilar lehorraken iten da. Bueno, guk hemen txitxirioakin nahiten da, Bai, normalian, hau ez ezaguna da. Bueno, beste lekale bada, eta berdin itzen da. Bai, nik hemen indoa zena oin artera txitxiroakin, eta ero baba baltza. Falafela? Bai, babia, babakin. Bakarrik beratuta utzita? Babak beratzen jarrita. Eta egosi gabe? Bai, egosi gabe. Bai. Honek babak lehorrak diena, Egipton horrek egiten da, falafelak egiten da, Abas. Abas, bale. Nire bertatzen baba gorrixako, baba. Ez. Abak die, bai, abak hartu, bardin, eta azkenien nolan egoten die, lehorrak egoten die, beratzen jarri, eta saporia bantzeko, ez dauko lan, ez da. Bai, oin inalko gendun, bebai, idarre freskuekin, inalko gendun be, baita. Bai? Klaro. Bai, azkenian beratzen barik, oin dauz ilarrak gara izan dauzerien. Oiekin inalko zan, baita. Bai, Hori garri ditzu zikuak, porque zikuak urte osoan dauz. Bai. Azkenian, lentejak eta modua saltzen dira paketietan, eta... Nik egia esan, ez da toki bat, ez dira oso ezagunak. Ez da oso ezaguna hemen, ez? Baina gero, denda txikietan, denda ekologiko txikietan, herridanetan, edo topatzen duzu, edo ekartzen duzu egun batetik bestera. Bai. Olako gauzak, zerbait egia esan, olako zerbait berezia aurkitzen baduzu, belardendetara normalian, egunean espadukate, telefono hartu, eta esaten zute, biharko ere etzikako, hemen izango oso. Orduan, olakotan, beldurtu gabe. Eta, aukera da urte guztian. Claro, eta beste lekale badak, kremak egiteko super gozua da. Oso gozua da, idar krema bat olan errez-erreza, oso sabore gozua daka. Bai. Betikotik ateratzeko. Uste dugu beste babak, txitxiroak eta delista, besterik ez da hola. Eta egia esan aukera pila bada. Eta gero gelditzen dira oso politxak, gelditzen dira holan berdeak, umientzat adibidez, oso politxak, oso gozuak eta holan usteko... Beste aukera bat, aizue. Bueno, lanian hasiko gara. Aurrena, zin behar dugu? Bueno, laga dugu beratzen, 24 ordu. 24 ordu. Alba da, ura aldatzen saio bai, pizkat azido fitiko hori eta, kentzeko. Ura aldatzen botzau pare bat aldiz, hobeto. Eta oin, ura kendu, eta berakatzakin eta bedarren batekin albaka ez neban, albaka edo... Martorria egin da, filantroa, bestela ere. Edo berrejilakin, nahiko kantidade ipini behar da, ze bestela saboria ez da eguartzen. Eta hori, eta gaurin gauz frekituta, baina bebain aldira laban. Laban igual jende gehiago baldin badau etxian edo, askoz berrezago da pila batein, pintzen dozuz laban danak, bolita danak, eta galitzen dira, ordu lau, segun tamaina, klaro. Gaitzen bauzuz txikitsuak, ordu lau orden 20 minutu. Eta galitzen dira oso gozuak. Jende asko duten dala, ero ez zikintzeko. Zikintzeko, olixo gutxiago erabiltzeko. Olixo gutxiago erabiltzeko. Beste aukera, nik hori uniken, laban aldianik. Oso ondo. Falafela bai, Bai, ez ka horretik, hau da ni falafel moduen hartzen dut, eta labian, Bai, galitzen dira oso txikitsuako lan. Pintzen duzuz pila bat. Undalaroi. Bai, nik beti pintzen dut undalaroi. Ez que nik ikastaro bat emoten nahen, da beti sukaldekoa, eta eta hau labean danak, undalaroi. Oso ondo. Bizkotxo bat egin behar baduzue, 160, 150 ero pixka bat juxiagoa. Eta nik oi asko eta egin behar badut, aragi egin behar badut, berreun da pico. 160 beste guztia. Eta goitik eta betik, eta ero aileakin. Gaur egun labiak erotzeko badia. 10.000 posizio dauzkate. Eta ja, lurrunakin eukiten mazu mistoa diren beste izer, ja, erotzeko. Lanian hasiko gara. Hauek irabazi, eta ni perrexila eta jugu nahiz bozten? Bai. Eibarren daukazu parafarmazia ez? Bai. Eta, aurren argitu, zeni hortan nahiko txutxolanaz. A ber, ze ezberdintasun dago parafarmazia eta farmazia baten ditartin. Dana, nik ikasen eman farmazia. Eta farmazia bat ipintzea ez da ainerreza. Ez da libre, ezin dozu ipini farmazia bat nahi dozun lekuan. Ez? Zuk behin tituloa izan da ezin duzu hartu eta ireki? Ez. Farmazia dauz, segun zenbat metro, segun zenbat biztal, herri bakoitzean, eta orduan farmazia bat ipintzea ez da ainerreza. Eta nire familia da, familia komertziante betidanik, dendarixak, betidanik, amama izan, eta nire ama
nera mari okurritu jakon baipin, ipara farmazia bat. Dala azkenian da, asmatutako formula bada. Da denda bat, nun saltzen dozu zen medikamentuak ez dira gauza danak, eta gero nik adibidez lantzen dut asko sendagai naturalak. Izan beharrian medikamentu normala, sendagai naturalak. Belarrekin, eindakuak, fitoterapia, bakloreak, aromaterapia, pizkat. Eta hori gero aparte ikasi behar izan zen duen horrek ikasten? Nik aparte ikasi deban gero homeopatia, fitot, bai. Ikastia da gehixen gustatzen jatan, orduan beti zeo zer ikasten. Eta denborean hondik atatzen, no? Ataratzen dut. Egunako eta lau ordueko, sar sekretorik ez dago, horre... Bueno, baina eskenean da, gustatzen jatzuna, oza, nik irakurtzen dutenean, irakurtzen dut beti, zeo zer, beti ikasten. Eta sukaldiakin berdin. Eta, bueno, sukaldean, ikusten dugu, sukaldaritza mota holan osasungarria. Txikitzen du pizkatxo bat, ez da, zelan batidora pasau bion, bai. Sukaldaritza eta, bueno, beti gukindu zolan osasuntxu jatean, jan behar da moduan. Nik uste dute, hemen hitzeiten dugu zerbait berezi izango basan moduan, baina nik uste dut normaltzat hartu behar dan elikadura mota badala. Hori da, ez da dieta rarorik. Ez berezirik, ez modan dauzen, ezkenian da, gauza naturala jatia, nire ustez da gauza naturala jatia, alik eta geixen vegetala, integrala, ekologikoa alba da, eta gero bertakua eta garaikua, hori oso garrantzitsua. Hori nik uste dut, ekologikoak hemen beti egoten gara ekologikoak gora eta bera, eta gero ekartzen bai zute Argentinatik ekarretako zerbait ekologikoa. Ja ez da oso ekologiko, klaro. Zaskenean hor, ekarri behar izan dute, eta kasoia, eta ez da berdina. Eta aldara, bertakua. Bai, bertakua eta garaikua bere oso garrantzitsua da. Esaten baizu, a ber, hilarrak izan aldi ekologikoak, eta lehorrak izatea, ez da, urte hori da. Bai, geixen egiten dozunean berba, garaikoari, geixen egiten da berba, fruta eta barazki buruz, ez? Eta hori bai dakau hemen Euskal Herrian gaina danetik, oza, ez du, ez biak, kanpoko ez du. Eta gero eta gehiago zorionez. Eta jende gaztea datorrela atzetik, zorion, gero eta betio, jenteak nik itzein da holan jende nekazari zaharrekin eta basarritarrekin da beldurtuta zeuden. Atzetik ikuste zuten, ez tekiten etorriko ziren gazteak gero, eta animatzen ari da jendea, baina ez daukana ideaik ez baratz kontuetaz, eta ikasin duenak, terreno batzuk lortu, eta pixkanaka, produktu ekologikoa eta lortzen, ze merkatua be bada honi guztot. Hombre, nik ustot egin dugula, igual pizkat neurrixa pasau dugula beste aldera, ez? Eta gauzela dara pizkat bilatzen, hori herriko dendetan erostera, inguruko baserrietako produktuak erostera, ez pizkat, zentzu pizkat eukitzia, ez? Eta eskoletan da hasi dela, eskoletan da hasi dela, bertako baserritarrakin da hitz egin, eta letxuak eta bertako egizatea, eta aldea dago. Aldea da. Eta gaina ekologikoa esaten dugunean da hori dala dana, ez bakarrik jaten dugula ekologikoa osasunan gaitxik, baizik eta pizkat behiratu, ez, naturan parte garala eta gizarte baten parte, eta pizkat... Pizkanaka. Bueno, baina pizkanaka politxa da, ez, itxen dozu zen... Bai, aurrakuntza guztiak, aurrak pausua. Bueno, persia nahikoa gehiago behar baduzu, nik karriko zu, Bai, solan ondo. Eta botatzen dotzau, hau nahi botatzen dotzau, eta bestela ez bikarbonato pizkat gelditzeko... Bai, samorraua, ez handik egiten da, eta... Bai, errezetan normalean beti bikarbonatera ematen dute, Inoiz, ez da, nuen ikusi nuen legamiakin egiten zuen bat. Legamia da... Herradura. Bai, baina ez da berdina. Ez da berdina, horratik. Eta errezetan baten ikusi nuen, ni beti... Gero ez da gehiago berabiltzen da. Bai. Bikarbonatua betxen eta oso merkia da. Bai. Pote bat erosten dugu, eta irauten digu 2 urte. Seguntzen bat erabiltzen dugu. Bai. Bale, Botakotza borduan? Bai, lasai. Horre... Gero, turmisak inaz, emongo jozu? Bai. Bale, eta ikastaroan kontu hau, nola okurtxu zitzaizu, noiz izan zen aurrenekua, ero? Daramagu urte bat eta erdi. Bai? Ni parafarmazian etortze jakuz konsulta asko, jendia dator osasunan inguruan konsulta asko itxera, kolesterola daukatze hartu aldot, eta gero, beti azkenian, nahiz eta igual batzutan sendagai bat emon, nahiz eta naturala izan,
azkenean beti bukatzen duzu janarixari buruz berbaitzen. Ze horrazten da, ez? Dana. Eta horrazten da, eta sukaldatu gabe ez dago bez osasunik. Azkenean beti bukatzen eban dendan, resetak, eta hori zan ingot, eta zelan hasiko nahi zolan jat. Eta, holan okurridu jakun, ikastaro bat itxia. Jendiak eskatuta, baina ikastaro bat, venga, eta ingen dut bat aprobia itxeko, eta izan zen gozada bat. Bai. Eta lekua eta holan nun? Lekua da, udaletxiak dauka ibarren sukalde bat. Eta orduan horre egiten du. Eta urtean zenbatero hori zelan da ikastaroena? Bueno, eski hasi zan holan, haberse pasatzen zen asko pentsau barik, eta gero indou, hilean bat, 2 3 txandatan, ze jende pila bat apuntatzen zen. Bueno, eta hemen ja jendia hor da, osai, hau webgunerik edo baukazu, ero nun enterau daiteke jendia holan ikastaroena izaten dien? Jo, ni sare sozialak eta ez ditut oso ondo kontrolatzen ondio, orduan Facebook eripintzen du bakarrik, eta da Farmalur, holan, Farmalur, bai. Eta horri pintzen dauz, ikastaruak eta... Eta telefono bat eroan bada espada, ze jendiak internetik eta ez daukalentzako? Bai. 943 702 292. Bai, izue, informazio gehiago nahi duzue. Edo resetaren bat, edo zer gauza. Eta egia esan, txoioa, gozada, ze normalean nik hemen gonbidatu etortzen dienako sinatzea, beti deitu behar esaten dira, reseta eta nola ekartzeko, bialtzeko, berak ja, zeuzkan ja dana ondo prestatuak, eta neurriak, eta dana... Hori bai, salba, mesez, gaur egun ikasi behar dugu katilukadak beharrean, neurriak gramotan hobeto. Esaten dara, hori da, ni sukaldarixea ez naiz. Neria da, resetak, hasi bien, resetak lehenengo aldiz idatzi behar izan dituen nian, esaten nahi ama, zinditan eitzen dotolan... Begiz. Orduan eitzen itxuan, eta katiluka da jairutza jatan nahikua, baina bai neurria. Jentia egiten, baina nik etxean katilua daukat olakua, erolakua, baina neurria berdina da katiluka da bat. Katiluka da nien, bai. Eta bestela interneten sartu, eta handa daude, jarri zein dan, zenbat gramo dira katiluka bat, ez da izan. Eta dauzkezu, 10.000 aplikazio. Ez da, egisa da ni sukaldatu dutela beti nire airera eta ez nekizan jendiak behar da bela inbeste neurrixak hain argi. Hori bai pasau jata ikastaru eta josalo, baina ipini hau, eta bale, orduan hori nau errezetanak pasatzen pizka... Bai, batzuk behar dut, bakoitza... Nik daramazkit, ja, 2 urterako ikastarok ematen zagonotzan, eta dago jende bat behar duela, baina dena exacto eta baina daude mugikorrakin denbora guztiak grabatzen dana. Grabatzen argazkiak ateratzen. Ja, eta hori, baina zenbat, igual pausu bat egiten duzu, zenbat bota diozu. Zenbat bota duzu, eta ez dakit pixka. Bai. Ja, baina pixka zenbat. Bai. Batzuetan improvisatu behar da. Nik alrebez, nik askotan prestatzen dute reseta eta gero nago ikastaruan eta esatut, oin botako zabauta, hori duzu ipinita, eskoin bururatu jata. Nik improvisazioak pila bat, hartu eta daukadalan ondoan ez da gizat, hau botako dio, baina hori errezetan nun dago, gehitu diozu. Ez daukadala zerbait eta ez du. Ja, hori da, klaro. Eta hemen jartzen du persila, persik gabe egin alda baita, ez da problema. Asa... Zeran edo zo gero fin moztuta? Bai, oso fin. Vale. Asa oso gozua da edo zein modutan egin da. Baina lan oso fina eta gero pizka salte hautagaz pizka batekin pasada bat gozua da. Salte hautagaz? Da oso... Baratxuriakin ni gustatzen zaitola. Asa gorri hau... Baratxuriakin pizka salteatu. Eta da, lagungarri modun, guarnizio bat, ikusgarria. Baina polilla da. Oso bizkole, asako herria... Ez dut topau, kabeia ez da garaia, ikustotez. Bai, negukoak bukatzen, baina udaberrikoak dauzko, eta baratzak eta zidi, pixkanaka jasten, eta etxian otzara eta hartzen duzuenak, zuen otzaran gero eta produktu gehiago, kuiatxoak eta pixkanaka. Laur dematekin niko izan du? Bai. Pixkate lagungarri jartzeko, ez? Jende gaztiero heldua gerturatzen da, gehiago ikastoratara, zaloa? Jo, danetik dakau. Geixen emakumiak hori bai. Askoz be emakume gehiago datoz, baina adina danetik. Jende gaztiak gogo asko dit. Jende heldua animatzen da? Bai. Bai, beti esaten dugu, jende heldua agian olako janari
mota ezberdin, berriak eta... Baina azkenian ez da berria, Azkenian guk, osagai arraruak, jendia pentsatzen daudana, izan behar dela osagai arraruekin, eta azkenian da betikoa. Ez da kase gaitxik. Azkenian da, barazkia, fruta, zerealak bai, zerealak egisa da jendeak arrozatik urtetzen bagara ez ditugula asko ezagutzen horregaitxik gaur bulgur bat pentsau dugu. Bizkate, zereal asko dauz, danak oso errezak, gozuak, merkiak, Ni hori ikastaroan gertatzen zait, agian hartatxikia sartzen duen, mijo sartzen duen. Hartatxikisa bertakoa izan da. Bertakoa izan da, bai. Jendeak uste dut dela produktu bat, ez da nondik ekarri dutena, txinatik ekarri dutena. Taluak hartatxikisak emitzen ziren berez. Egatzen dena gero... Hartua etorri zen, hartua ekarri zuten, eta gehiago ematen du hartua. Eta hartatxikisakin inaldozuz, bai, niretzat hartatxikisa da... Nik inot, arroz ez nia hartatxikisakin oso gozu batatzen da, bai? Arroz ez nia, postreak egiteko, lehenengo platerak, lagungarri moduan... Mientzat kroketak, bexamelak... Paella bat, edo zer inalda. Azkenean, nik uste arroza erabiltzen dugun errezetak guztietan... Erabili aldozu, bai. Edo garagarra beda... Kukin ditu, ezagutzen, pixkana, eta egia da ni neuk, nitu lezautzen nolako pila. Igual bandejatxo bat edo, bueno, gero, dira, nik hau, iruditzak eta reseta bat dela, ze jende asko pentsatzen dau denbora asko behar dozula sukaldian osasuntxu, eta azkenian ez da horrela, oso errezakin aldituzu, oso azkarrak horregaitxik ekarri duzenak dira, oso azkarrak moduan. Eta hau azkenean, segundo baten hau pasauta baldin badakazu, edo da bolakeitia? Bolakeitia eta... Bai. Gatza bota diozu? Ez. Ni zeiturritari gatza gustatzen zaio, eta gero gu jango genuke, eta zan, ze goxoa da, eta gero moztutakoan saloak gatzik ez diozu. Ni be gatz gainera... Gustatzen dut? Bai. Nik, hemen beti, uste dute, nire ikusten dute kamarak eta nik gatz pixkat, eta begiratzen du, eskua burura botatzen dute, zenbat gatz bota diozu, eta ero probatzen dute. Ja, eta gero ez da... Ez da, jendeak... Gatzana oso garrantzitsua da, nik ikastaroetan beti askotan batzuk entzun deste 200 aldiz. Oso garrantzitsua da itxasgatza erabiltzea. Tontokeri bat emoten dau, baina jende gehienak erabiltzen dau gatz refinaua. Etxera soiaz eta dakazu refinaua iodada, edoko iodada, eta horrek, diferentzia osasunan da dana, batek desmineralizau itzen dau, acidifikau itzen dau da tensioantzat, bihotzan, eta bestia alderantz, itxasgatz pizkatxo bat mineral pila bat emotetzu. Oso importante da, orduan, jende gehienak urrengo ikastaruan esaten dago, arrazo, ezakasuneria bezan... Afina, refinada, bai. Eta saltzen dute itxuria pa la industria textil. Itxuria horregaitxik, gatz gehiena, eitzen da, tintiak eta olako entzat. Itxuria, niko hori entzun eban, eta segaro esatu zuzetako refinatzen da begero jodauin behar baldin bada, bertan hor dakau Euskal Herrixan gainera gatz oso ona. Itxas gatza dala, azkenian. Zeba refinatzen da begero berriro, eta itxuria produzio gehiena izaten dalako nik hori entzun eban, Eta horregaitxik gero zelan da, apta pal konsumo humano, hartu eta sartu, eta merkia badanez, eta... Baina diferentzia da, hori netzat da pauso bat oso importante. Ez dakit lan ditzen. Oin kontuatzen refinatuakin, baina itxasgatza fina behizan badau, jendiak fina nahi dau. Baina, nik itxasgatza beti potolua erabiltzen dut. Nik ez nik fina nahi xau dut. Eta oine finakin gehi botatzen dira. Claro, ja. Nahi gabe eta hartu eta lemonian betxien, hau gazia dauta, bai. Eta askotan osasuntxua, jende asko gero, gatz barik jango, ez dakiz igual, eta askotan osasuntxua da itxasgatz pizkat bota, gatz barik jatia baino. Itxasgatza oso aldaketa, osasunan inguruan oso aldaketa garrantzitsua da, itxasgatza erabiltzea. Badakizu, apuntatu. Bai, oso erreza da. Eta hori bai, supermerkauetan askotan saiagoa da. Nik supermerkauetan... Nik uste dute, gero, oine, bitu, ikusi duten supermerkatuak ere, azkenian, eta horiek bizi dira saltzeagatik. Ikusi dute jendiak osasunari, gero eta kasu gehiite, eta orain pasillo osoa daukazu. Olako produktu ekologikoekin, eta olako gauzekin. Lehen olako erik ez zegoen? Ez zegoen. Ez zegoen, eta orain daukazu, ez dakit, olako sukuak gero, irin integralak, eta ja marka honetakoak ez... Nik ustot parte bat, igarrantzitsua dela herriko zure dendan, herriko dendan erostia. Ekologikuan edo ez ekologikoa, baina herriko dendan. Nik geixena betiko herriko dendan erosten dut. Betikuan, eramakin juten nintzana, bertan. Eta lagundu, holan, jaliak guztitzen gabiz gainera.
Eta gero baloratzen dugu asko, igandian zabalik egotia, azken orduko zehoz ere erosi aldotzaulako, baina gero erosketa potolua beste leku baten itzen du. Hori be, azkenian... Bai. Eta diru gutxiago gastatzen dozu, herriko dendan, claro, porque erosten dozu biosuna. Biosuna. Gaur egun supermerkatu daude prestauta. Zuk beharreko gauza beti daude, azkeneko aldian, puntan, iskina batean ondo izkutauta. Eta osasuntxu, karruan, zer amaten duzu osasuntxu supermerkatu batean. Eta umekin juten bazara gutxeo. Ze umekin, umentzako dien produktuak horrek baizaltzen dituz. Horrek egiten da bez, koloretsuak, ez da izer. Eta dana gehigarrixakin, dana. Gehi omega irukin, kaltzioarekin. Hartu produktuak kaltzio daukaten, ez nia kaltzioarekin. Ez nia berez kaltzioa saldauka. Ez dauka zentzurik. Bereze kolore politia daukaten, Bere esaten zuen azaloak. Berde berria, politia. Eta gaina gozua. Nik errezeta asko pentsatzen dut, umietan asko pentsatzen dut, porque, karo, ni behalaba bat daukat, eta azkenian garrantzitsua da umieri, bueno, da neri ez, baina umieri begizetatik asko sartzen jake. Igual, leku gehiago indegu, ez? Nik uste dut anegin nahikoa daukagula. Azkenean die, 2, 3, 4, 5, 6. Sei ez digu, mango. Hombre. Nahikoa, hauekin nahikoa daukagula. Bestia pikatzeko lan pixkat. Vale, eta... Arbitu. Eta frikitzen goitu goinez. Vale. Bueno, eta... A ber, nik gaur beti ikasten da zerbait. Eta nik gaur zaloakin ikasi dut. Nik beti hemen, eta behin baina goiagotan aipatu izan dizuezuei, zerbait frikitzeko garaien da, ekilore oliba. Zaloa, bota idazu bronka berriro. A ber, eske, karo, arrazoi desberdina dauz. Hori osasunari begira, olio, frikitzen dugunean olio bat bere propietatea galdu itzen dira, klaro. Baina, bueno, orduan, baina osasunari begira, onena olio, oliba olioa da, bai. Frikitzeko baita. Bai. Temperatura baina, errei ez daiten lehenago oliba olioa? Dauka, eske hori da, asko entzuten da, azidos grasos poliinsaturados edo monoinsaturados, bueno. Honek dauka, olixo vegetalak badakate punto delikau batzuk, izango bango duen, insaturazio batzuk. Eta horrek satura huitzen badira, gero ez da toksikoa da olixoa, bueno. Edo zein erretzen baldin bada hori botein bio, baina, bueno. Eta resistentiena da olibana. Eta ekilore oliak ez da esaten gehiago, temperatura gehiago aguantatzen dela? Igual aguantatzen dau temperatura gehiago, nik hori ez dakit, porque ni ez nahi sukaldaria. Ni hau da... Igual aguantatzen dau gehiago, el punto de humo edo, bueno, el punto de quemarse igual da kaltua, hori behitu ez dakit seguro. Baina bai da egisa, berotzen azten zara neurrixan, doia da saturatzen, bueno, insaturazio horrek azten dira, prozesu bat, toxizidade bat emoten da bela. Eta gehiago desnaturalizatzen da, eta el más resistente da olibana. Orduan oliba olia, hor daukezu, sartaia hemen. Gero gainera ez dau gutxia, porque niri sukaldi asko gustatzen jata, baina ni naiz maz de ciencias, nire farmazia eta ez dau gutxia, ez dago gorra huan, ez dau gutxia absorbitzen. Lodixagoa da, oza, produktuak txupatu gutxia. Bai, ez? Ez ditzen. Ni piak, nik egia zen etxean olioa dauka bakarrik, Eta nire etxean frigitu esaten dana, ia ez dute zer frigitzen. Inoiz, umek etortzen dien lagunen bate kroketa batzuk egin izan dira, baina nire etxean ez da frigitzen. Bai, gube gutxi, bai. Ez du, ni beti dana salteatua, olabian, ero plantxan egiten dut. Orduan, oliba bakarrik izaten dut. Ez daukat oituraik eta patata tortilla eta itxeko, ni beti oliba egiten dut. Orduan, kilore oliba bere propietatea ditu, vitamina E pila badauka, eta dituan azido graso horrek bebai, baina behin berotuta ja ez da bape hona. Guri beti eskolan da, oliba baino gehiago aguantatzen zuela kilore olibak, eta normalen freidoratan da, aparte dirua, noski. Horregaitxik erabilizan da. Nik uste dut azkenean, izate mazo, jatetxe batian, olako freidor handi bat, bota behar dituzunan, 5 litro bota behar baituzu, oliba olio botatzen maizkiozu 5 litro, oliba balio du, 25 euro. Eta ekilore olibanak, 6-7 euro. Eta asko erabiltzen diren bateak, azkenean aldea dago, dirua da. Baina beti nik entzun izan, eta guri erakutsi ziguten, temperatura altuetan gehiago irauten duena, eta oliba lehenago erretzen dela, eta galdu egiten dela.
Guk olibakin, gaur, salua da gure hemen chef nagusia eta gaur olibakin. Oliba hor daukezu, sartaia hemen. Bale, igual, egin biako, bueno, hauek itxeko, igual, baingo dugu lapiko txiki baten. Bai. Horrein baino bet. Lapiko baten, bale. Frigitzen dugunean onena da, gainetik eta estalita, bale. Eta sartaia orduan ez dugu da sartaia. Sartaia, bueno, gokian ingo dugu, bai. Ba, utziko tor. Egin biadana da zer frigitzen dugunean, sartu tatara eta ez ikutu. Porque ikutzen hasten baldin magara, itzen dira, zulotxo txiki batzu moduan eta hortikan sartzen da olixua. Eta pintzen bau sartai baten, ez? Justo goiko puntuan hasten da hor pila baten. Azkenean fridoran sistemia da, sartu eta ez da bueltarik behar. Sartu eta tal. Nibe frigitzen ez naiz oso... Txikixak jarriko? Nik hauek egisa esan ditzen ditut laban. Laban da, hori, erreza, garbia, eta... Ni labian ez du probatu inoz. Jo, gelditzen dira superonak, osonak. Ez du dalako jarri berotzen labia, bestela labian sartuko munduzen, Eta erreza da, pila bat inaldozuz. Bai, eta zuk esan da, eta ez du olioa ez du galtzen, eta... Neri sukaldia pila gustatzen jata, frigitziak enduta. Frigitziaz jata gustau sekula. Nik ez du frigitzen. Nik etxean, gure etxean ez da frigitzen, Horain betuko gaude bidai programa bat diken, eta juten gara aste bete, etxetik kanpo, eta aste hortan nire etxean frigitzen dela enteratu naz. Niena, baina enteratu naz, aste hortan, oskailua irikitzen du nik uste dut ondo beteta, eta oskailua irikitzen da, ana agertzen dira, holako honek, piperre, ez honek petxugak empanauta, eta holakoak bexamelakin, holako gauzak agertzen dira etxean. Bueno, gauza frigitutak be, umientzat geixen, garrantzitsua dira belantzia, behin krujiente hori, ez? Behar dugu, porque bestela azkenian patata frigitu batzuk edo eskatzen dutzu, ez? Bale. Hau ja, igual badau, ez? Sartu dut. Ez, ja. Bale. Saltzien behar dugu, baita. Salua, ez? Saltzia zelan izango da. Ez, ingo dugu una, zagar konzentrau ekarri dugu gaietak itxeko. Eta azkenian, igual da, jendeak igual ez dago ezagutzen da oso osagai merkia, erreza pila bat irauten dau, ez oso erabiltzen be urte bat eukian dozu. Guk hemen Silvanarekin ino izin ditugu postreak, eta erabili dugu gozatzeko. Claro, eske oso gozua da, eta zelan gaietakin bi usen horrekin, pentsauna, bueno, karo, jendeak igual erosten da, eta gero zein aldot, aliñuak itxeko oso ona da. Aliñuak guk askotan hemen ensaladak eta aliñatzen duz, bakarri gatza, ospina eta olixua. Eta beti un punto gozua aliñuetara, oso gozua gelditzen da. Eta salsa agridulce famatua, da, ikitzen dut arroz ospina eta konzentrado de manzana batera, naztau gutxi gora bera kantidade berdina, ospin pizka gutxi hau, eta gelditzen da salsa agridulce hori hain gozua, botaldotzazula ensalada bateri, oneri gainetik, bueno, aliñuak itxeko gozada da, salsa teriyaki bat itxeko, dala oso erreza. Eta postreetan, edozein, elako irabiaki bat iten duzuela, gozatzeko azukra beharrean, oso komodua da, eta azuk esan, irauten du pila bat gainera. Bueno, guk sukaldatzen dut dana, azukria ez dugu erabiltzen inoiz. Zerraz? 0-0 bai, eso ikastaruetan eta, da vegetala guztiz, eta integrala, por supuesto. Integrala ez genduen esan biako bez, ez? Arroza, eta arroz integrala. Arroza izan biako zen integrala eta bestia refinaua, ez? Esan biako genduen arroz refinaua jaten. Izan beharko zen hori, arroza eta arroz refinaua. Claro, eta ez da, ja, bai. Pixanak atorreko dira, gauzak. Ez eta gozatzeko gauza hau eta melazak, datillak, olakuak dira gozada bat, eta askoz osasuntsuak, azukriakin neurrixa oso pasauta da, umiek geixen, jaten dabe larregi. Guk azukriatzen, bueno, panela azukria biltzen dugu. Eta... Ez dut kontura dugu, ja. Ja, beru da, gore. Zuzartu eta nik atara. Ajetximota pixkatik. Bai, igual bai. Eta hemen, jarriko beratzen, sesamo olioakin ez? Salteatuko dugu. Salteatzeko oso gozua da. Ja, baina hau sesamo olioa zinez, ez da infuerte, nik hemen daukat... Dago sesamo tostado eta sesamo normala. Sesamo tostado botella txiki-txikixak izaten dira, porque hori botatzen da tantatxo bat aliñuetara, ensalada batera bukaera, edo adibes verdurak, panatxe de verduras, edo botatzen zazu azkenian tantatxo bat, eta emotetza sabore bat, ezin dozu berotu. Claro, baina oso fuertia da, bale. Eta hau sesamona, holan, salteatzeko verdura, emotetza sabore oso gozua. Uok bat itxeko edo... Venga, horre bai, hori da. Pentsu eze bolillak. Gaur, bazkaltzeko kroketak. Umei izan kroketa diela. Bueno, umieri hau gustatzen jake pila bat. Bai. Bai. Bai, seguro, bai. Hombre.
Ni masa gordine janda bintzat oso goxua onda. Ni honek masa gordinik eta uste zaizkitila. Dukete kriston zaporia. Bai. Irunaka, lana zaila jartzen dira, zara. Mazu sukaldari zara, ez? Ja, baina... Gatza botakotzat? Bai. Eta guoka, bueno, baik zau, gu guokean egin dugu, ze berez, baina edozin sartaitan nino duzu, Claro, bai. Azkenean, garrantzitsua da bixi, otea zu bixian egiten da, azkenean guoka hori izaten da, ez? Zu fuerte bat, azpian, gaina zuakin izaten dira beti guoka, holako zu indartsu bat, eta han egiten dituen dena, pixka salteatu, eta listo. Listo? Egin guz danak, ja. Danak egin guz. Ez da merezin nigak idamateko, baina, bueno, ja, behira dagoen kristonean. Bai, horrek. Argazkiak atera da hil, Facebookean buk bat imikotzu. Gaur txorienen izan gara. Ai, ama. Eta 10.000 argazkian da. Engot nik hori. Vale. Ja, txanda pasa. Eta ero saltzia, zelan ditzen dut, otzian? Bai, nazta eta listo, bai. Eta holan bustitzeko. Hori da. Eta ero onduan hasia. Ni berakatzen egin guztetzen zaitu. Berakatzen bai, oso gozua. Zoragarria. Eta erengo izkizuegu bi plater batian. Postria eta bigarrena, horako bulgurra, eta nik gaur galleta gabe naizen ez geratuko. Zaina, galletan errezeta oso oso. Galletak dira gozada, porque itzen dira 2 minututan, eta oso gozo gelditzen dira. 2 minutu. Bi. Vale, demora hartuko. Venga. 2 minutu, Vale. Ba. Bueno, ez zaitezte joan, gero 2 minutuko errezeta bat daukagu. Kantabreko tabernera joango da, eta desafioa, salua botaduik desafioa botadu, 10 kanerdiko eta 2 minutuko galletatzuk ingo ditu. Zukatea behin aldi olako desafioak, ez? Guk botako desafioa olako mati, arginan olako mati, haber, 2 minutuko galleta gehieteko gaidan edo. 2 minutuko galleta osasuntxu batzuk, hori kasin behar du, hori da... Ez, baina hori bai dala gauza bat, gozada bada. Eta ni, gaina, beti janaria gustatzen zaiz zerbait gozoakin bukatzen. Ni normalen txokolate beltza olako ontzatxo bat hartzen dut. Baina zerbait gozoa hartu inbar dut. Eta galletak izan eskero, galletak izango dela. Eta gaina, askarrik jan badie, guk egindakoa gure osagaiekin aldea dago, hori erabili, ero... Bai. Kriston aldea. Bestatzuk, erosiko. Bai. Vale, azkenekoa frigitzen. Eta hau nola aurkeztuko du, saloan plater baten, handi baten, o nola nahi zuten batera? Bai. Hau batzuk jarriko ditugu, hola nahaz. Eta pixkat, txina batean ez? Hori da. Behar da nola, raziotxo bate jarriko dugu, argazkirako, politxaiteko. Eta hau 2 minutu, askoz gehiago ez du behar izan, errezeta hoiteko, Eta... Ez oso reza da. Hombre, gero egin aldotzazu, eta bebai berdina tardatzen da, baina igual asenario, kipula, potxauta bebai sartu aldotzazu, gelditzen dira. Nik nahi neban egin zozer erreza taskarra ikusteko egin aldirala gauzak. Bai, ia, ez da, xerra bat frigitzea bezala ezain askar, baina pixka gehiago batik. Eta hone daukana hona da, goizian iten duzu, horia, eta gero eguerdian frigitzu momentu baten da, listo. Eta batidora pasatzea bakarrik besterik ez da. Olixua berotzen den bitxartean ez da, hauken den, hemen tauta da. Bai, nik eitxan dut, listo. Bale, hauek ere listo bauzkago. Orduan. Eta saltza ipilituko. Eta saltza, ez behar duz, katillo bat? Bai. Txiki bat. Katillo bat. Zei txura, Zino bat olan nahikoa, Hau atzera emango dut. Eskin baten. Ike karri dut. Ze behar duzu? Ez, potatzeko lanzan, zebez. Sesamoa lanzan? Bai, baina bueno, ez da importa. Sesamoa... Horre karri duzu zube. Ike karri dut be. Bauka, sesamoa. Pizka botakotza. Eta saltza, ingo dugu. Orduan, saltza da ospina. Hori da. Zahar da ospina. Bertakoa, iparraldekoa. Hori da. Kilometro 0. Importante.
Eta gero hau da, proba huitzen dau bakoitzak bere gustora, ez? Baina niri gustatzen jata gutxi gora bera konzentrau doblia, oza, holako... Ospiñana bat eta bi konzentrauan, ez? Bai. Baina, bueno. Eta esan duzu, arrozan ospinakin baita egiten duzu, bai, niri arrozan ospina gustatzen jata, bueno. Igar beltzen du sushi egiteko. Bai. Sushi egiteko zatzen dut, eta oso ondo da. Proba ingote. Niretzat gozua. Eta hau izango zen, hemen bustitzeko. Nik botako notzan olan pizkat, eta bestela bustitzeko bai. Bestela gainetik amotatzen dut hau, ez? Gaina polita da ona. Eta oso sabore gozua daka. Bueno, zuen erlojuetan orain, ordu erdiero pasada, baina gu kontu kontari bilia alako hemen denbora pila bat. Hau lanian jarriko gainen bakarrik, izango zen, 10 minutuko plater bat. Bai, oso erreza. Bai, ikusi oso. Bendako gure gaurko errezeta. Ilar bolatxoak azarekin eta saltza gazi gozoarekin. Eta ilarrakin inditu moduan, txitxiroakin, ero babalde horrekin, edo zeikin egin da. Bale, hau eskuakin edo zan jaten, no? Sarrezkan gara finak izango gara. Eskuakin, ez? Falafela, bueno, venga, sarrezkak. Jani meroso zu, Ari bai. Venga. Zazali bat. A ver, zelan gelitu dan. Hau zolarri. Asa pixat hartuko dugu. Ez dakit hainitze ze galdu behar dagoen. Zolar. Osu ba. Oso ona, eta kombinazioa, asa da... Errezeta ben hundik atetzit. Bueno, a ver, errezeta danak hor da, naute esan. Pero, ez... Hau kontraste... Danan un baitzetik, baina bai, kontrastiak gero... Bueno, norberari gustatzen jakona, ez? Nik asaulan asko itzen dut oso erreza dalako behituz erreza dan. Eltzen za etxera, mosten dozu segundo baten, salteatzen dozu minutu baten, eta umieri, ni beti umietaz asko itzen dut berroa, porque gau, helenet nera labatan pentsatzen dut eltzen aizen nian afariz eitxera, eta gustatzen jake asko asaulan. Zer gelditzen dolan krujiente, umieri gauza krujienteak asko gustatzen jake. Eta asaulan, oso gozoa gelditzen da. Bai, eta umea dauzka guna badaki guzapurruka izateik askotan etxean. Bai. Ba, erra,